Santageda ohitura zer dan, Santageda ohitura besteran, otsailak lauan Santageda besteran ospatzen da, Ageda martiri bat zen, bere garaian izan zena, eta bere omenez ekintza ezberdinak eta bere izena omentzen hasi ziren. Hasiera batean kultu erlijiosa zeukan ohitura bat, denborarekin kultu kulturala edo asmo kulturala hartzen joan dena. Gaur egunean simbologia askotan erabiltzen da negua bukatu eta udaberria esnatzeko simbologia bezala. Horregatik makilak lurra kolpatzen dutenean, lurra esnatzeko simbologia bezala hartzen da. Zergatik ditzen da Santa Eskea? Hor batzen den eskatzen dugun dirua. Gaur egunean batez ere dirua eskatzen da, lehen jateko ere eskatzen zen. Diru hori eskatzen da askotan elkarte kultura batzuentzako dirua lortzeko, baina gehienetan dohaintza bezala. Hau da, diru hori beharra daukateneri eskura emateko. Horregatik, eskean ateratzen gara kalean, jendeak bere borondatez diru hori eman dezan eskatuz. Kaixo, hemen gaude berriz ere. Dakizuen moduan, otsailaren lauean Santageda bezpera egun ospatuko dugu. Baserritarrez jantzi eta makilak eskuetan Elgoibarko lurrak astindu eta eskean irtengo gara. Goizeko 9:00 eta 10:00 bulegoko atarian elkartuko gara dela. Ondoren, Elgoibarko kale eta auzoak alaitzeko asmo. Familiak, zuentzat mezu garrantzitsu bat. Aurten kilometroak antolatzen ari garela eta gure ekintza berezia izango da. Eta zuek ere aukera baduzue baserritarrez jantzi eta animatu gurekin Elgoibar dardarka jartzera. Oraingoan ez duzu aitzakirik. Abesti eta kopleen letrak eskura dituzuelako. Eta ez ahaztu zuen makila. Ei, Marta, itxoin! Gelako batzuek aipatu didate, otsailaren 1 eta 2 beraien gurasoekin ere eskean irtengo direla. Nola da posible? Bai, Aimar. Otsailaren 1 Etxegina taldekoak irtengo dira. Gainera, 100. urte hurrena betetzen dute. Eta otsailaren 2 Atxotxamaikakoa. Baina parte hartzeko izen eman beharra dago. Beraz, ez gaude aukera. Animatu parte hartzera!